datorren martxoaren zazpian, Euskal Herrian aro politiko berri bati hasiera emango zaio. Milaka pertsona beken biluko gara Euskal Bidea errebindikatzeko. Herri hau, zubira izateko, hartu behar dugun bidea, ibiltzen hasiko gara datorren larun batean, zeren argi baiteko agu, Euskal Herriak ez duela inolako etorkizunik Espainiar edo Frantzian estatuen menpean. Alternatiba bakarra, berme bakarra, Euskal Herriko gizartea erabakitzeko zujeto politiko bihurtuko duen estruktura eregitzetik eratorriko da. Azken azte hainbat eta hainbat topaketa egin ditugu gizarteko zenbait sektorekin gure proposamena, da, Euskal Bitea, zehazteko asmoarekin eta gure apostuak onespen zabala izan duela azpimarratu behar dugu. Aregeiago, ondorio nabarmena atera dugu. Euskal Gizarteak, Euskal Herriaren zubiren atasunaren alde modu orokor batean inplikatu beharrean, proposamen zehatz baten aurrean prestutasun gehiago erakusten duela egiaztatu dugu. Hori bai da Euskal jendearen jendartearen eskaria. Madrid eta Pariseko betoak esestatzeko akordioak, nahiak, kompromisoak eta gehiengoak lortu behar ditugu. Ez dago, beste biderik. La ciudadanía quiere avanzar y romper las ataduras impuestas por los estados francés y español por encima de la sociedad vasca. Y desde nuestro punto de vista, la solución es clara. Cumplir un principio democrático tan simple como es respetar la voluntad de la sociedad vasca. Vamos a decidir en Euskal Herria las políticas para Euskal Herria. Todas las políticas. Las de creación de empleo, las de servicios sociales las lingüísticas, las culturales, las medioambientales, todas las políticas. Y eso requiere, no hay otra opción, la creación de un Estado vasco independiente. La creación de un Estado por parte de la sociedad vasca es la única manera de garantizar que nadie va a decidir por nosotros y nosotras. Que formaciones políticas con un peso cada día más residual en Euskal Herria no nos van a decir lo que tenemos que hacer. Y lo vamos a hacer desde la unilateralidad. Y con la unilateralidad queremos decir que no vamos a aceptar vetos por parte de nadie, que no vamos a esperar a nadie y que vamos a decidir entre todas y todos sin presiones, respetando la territorialidad a la vez que garantizando que cada parte del país trabaje a su ritmo y desde sus necesidades. Lo hemos dicho mil veces y mil más que lo diremos. La solución no va a venir ni de Madrid ni de París. Ni en cuanto a soberanía, ni tampoco en cuanto a ninguna otra materia. La solución la hemos de encontrar aquí, entre todas y todos. Nazio eraikuntza, gizarte eraikuntzarekin lotuta dago ez bairik gabe. Horregaitik, Zubiran atasuna, eskubide sozialak bermatuko dituen justizia sozialarekin batera joango da. Horrek noski, kudeak eta eredu konkretu bat eskatzen du. Ustelkeria azaleratzen duen eredua. Egungo sistema politikoaren gaitz horrekin bukatuko duen eredua. Egiten dugun proposamena, Euskal Gizartearen sektore guztiei egiten diegu, salbo espenik gabe. Inork ez luke, Euskal Gizartearen nahi askeaz beldur izan behar. Guztiek dute, ekarpenak egiteko eskubidea herri eta gizarte ereduari buruzko bere ikuspuntua emateko eskubidea. Bekeko ekitaldia bosgorailu bat izan behar da. Bere etorkizuna erabaki nahi duen gehiengo sozialaren eskaera aktibatuko duen mugarria izan behar da. Darun batean, gure herriak zuirautza lortzeko ibilbidea hasiko du. Bere etorkizuna erabakitzeko bidea hasiko du. Euskaldunen borondate demokratikoa jarriko dugu Euskal Herriko subiranotasunaren aldeko martxaren buruan. Duintasunez, erabakitasunez eta argudioekin. Ez dugu bekeko ekitaldia EH Bilduren patrimonio izaterik nahi. Inbertzio bat izatea nahi dugu. Azkatasuna, helburu argi bezala duen bide horri ekarpena izatea nahi dugu. Por ello, Invitamos y hacemos un llamamiento a toda la sociedad vasca para que el próximo sábado 7 de marzo se acerque al BEC para decir algo tan básico y democrático como que Euskal Herria va a decidir sobre Euskal Herria.